ensaietan goiez, hemen kriston argazki guapo eta hostien, Eta vengaos, topera, iesbide a tope. Gauerdia, zeru izartzua, loinezinik, leiotik begira. Zuta zoroitzen naiz. Hainbat une, bizitzan ditugunak astezinak diren, historio eta mobidak. Zuta zoroitzen naiz. Arrotasunez betetzen nauen, zure irribarre gaitua irudikatzean. Digituzu baina sekula utzi gabe, erretzen naizen arren zauden lekuan zaudela, hemen naukazula. Gaztetatik ulertu zenuen, zure lekuan untzegoen, eta gaur atzo bezala zuta zoroitzen naiz. Itzalpean bidea egiten zabiltzala, guztia ematen, zuta zoroitzen naiz. Arrotasunez betetzen nauen, begirada zorrotza irudikatzean. Digituzu baina sekula utzi gabe, erretzen naizen arren zauden lekuan zaudela, hemen naukazula. Opa, gu iesbide gara, ja darbeguz urte eta egurre moten, punroka egiten, eta hemen aukin dugu beti momenexago gitarriai, kaina moten, kata bai beste gitarriai kaina moten, neu baterizie eta oinarte iesbide izendako gaizka, ez? Bueno, iesbide hasi ginen apur bat funtzionetan 2004 gutxi gora bera, horretan oso ondo. Elorzioko lokaletan elkartu ginen boskoten moduan, hasiera baten. Eta, bueno, gure itezinua izan zen, musikaz da punk rockaz gozatziaz aparte, apur bat, salatzi hau ikusten ginuzen eta bizitzen ginuzen injustiziak. 2007ko uztailien, Guardia Zibilak gaizka atxilotu zauen,
Elorzioko beste 2 pertsonekin eta Euskal Herri osoko beste 7ekin batera. Ordutik igaro die urte eta erdi inguru 2 urte. Jendiak emotezun kriston apoioa, da aurrean biginula, da apur bat esatozkuen hori izango zala, kaerren zu juego moduen. Orduen erabaki ginen, ez jarraitxe izango zala, estatuan beste garaipen bat moduko zerbait. Eta jarraitu ginula aurrera, eta kaina emoten, eta disko barritxai, eta bueno, taldiak berak behar, pentsau ginen izena, iesbide barik, ieskidera aldatzia. Ikusitza gaizka erue bela, eta berai omenez eta gure inguruan egon dien beste hainbat pertsonen omenez, gaur egun gure artian ezin dabezenak egon, pentsau ginen hori ieskidera aldatzia asuntua, eta jarraitzia egurra moten, da are eta kaineruko. Elorriongo lokaletan, egongo dira lokal bakoitzien 5-6 talde, daude 2 lokal, orduan gure dago esan, egongo direla 10-15 talde. Hemen inguruan bakari, gero jendia juntatzen dela baserrietako lokaletan edo orduan musikia asko da, gero urteten diela 4, ez? Betiko 4, pura saltzen dienak eta guk hemendi hori simaz gure CD musikariakin lanien injogu, ez? Berekin argitaratu dugu. Eta zentzun horretan hori animatzia jendiei autogestinoa egin musikia egin aldala eta punk rocka eta errebeldia, ez topera, ez? Tenengo diskoaz oso pozik. Musikalki gure ustez hobeto geratu jaku, da hori, da lokalien da oso gustora, meiokin, da etorri dan jende guztiakin, hemendik eskerrik asko peña guztia eta Gaztetxeko peñai, edabeko jendiai, Uli, Juanra eta abar, eta oso gustora. Oin, dekogun orkesteko aukerak eta zelan doian gauzia eta. Ez bidez gara eta unkirurok, ez bidez bide gara, urte guztietan zider hemen lokalien egon garen guztixei, edo kontzertuetan egon garen guztixei, edo proiektuetan lagundu dozkun guztixei, katak esan dabe moduen estudizue Maiuli, Juanra, Gaztetxeko jente guztixa, kontzertu guztietan jarraitu dozuenak. Eta proiekturetan gure gurasuak edo jende asko gainimo dozkula esetxi eta aurrea ez da gizu. Disko honetan eukiogu nahiko kolaborazio batzu eukioguz. Lehenengo eukiogu Kaineria 13ko Uli. Ze aurreko diskuan egon ginen pentsetan berai esatia, zelan santalde bat guri asko guztabiakula beti, da barrasatekua, gondokua di, eta aurreko diskuan ibili ginen esateko, ez da gizan azkenin esertan geratu zen, da oinguen ja esan ginen jaiki gira morel, eta bera oso prese onda denerako, etorri da, ensaietan, abesti bat abestu da oso posik. Da gero beste alde batetik eukiogu Juanra Kopeko abeslarizian kolaborazioa. Daukiogus gero Edaneko Endika eta Mikel, pianua eta trikitrizaz. Oso guztu eurekin bebai. Oso posik, eura be danerako prest, danek moduen. Eta azkenik gaztetxeko jendia be onda, gaztetxeko jendia, Txinaz, Arrinda, Esti, Bingen, Lander. Eta nerea lerzundi da horri koruak sartzen eta holan. Eta horre eukiogus kolaborazioak. Eta oso posik eurekin eta... Eta, azkenik eskerrak lehenengo taben zuei motiarren aukera, hemen agertzeko. Eskerrak guan konfiau daben danei, da animuak montoskuzenei aurrera jarraitzeko. Eta azkenik gurotzeko eskertu, gure herritxean defentzan gauta egun burrukan dabizen danei, zazitzen, espetzian, kalian, egunero dauzenei, eta batez be trompi adur eta arlazi, gurotzeko eskaini. Da beste bari, eskerrik asko, peña guztia.